Nik goite bile beti aia bakartasunen pastu ditut. Horrek erran nahi zuen, txabolo batean zeudela egunean hoi ordu eta lau ordu patioan. Eta orduan ginen amabi euskaldun eta oie, personajeak, goi bai dela personajeak kartzelean egin berte urtez bere buru argi mantentzeko, egin behar den lana eta egin behar den esfortzua ikeragarria da, eta gara harpatzen dituzun jendeak, erabat jendea beratza dire. Psikologian inor baino gehiago dakite, kartzelako egunik gogorrena izan zen atranitzen eguna. Bai, lagunak anuztea bai. Fabrikako gatazka sindikal gogorrak, Amaiurtik Iruñerrirako jauzia, zinegotzi izandako garaiak, kartzela, ustelkeria kasuen salaketa, anitzak dira Patxi Urrutia Baztandarrak aipatutakoak Reyes Ilintxe eta kazetariak egindako elkarrizketa honetan. Gu adibidez herritik etorri ginelaik Iruñera, oso fuertea zen, zerengatik zu euskalduna zinenez denek zutaz trufa egiten altzuten. Herri berakoak torzen ziren eta dena ziren fanfarronkeria. Gu berritz euskalduna beti sume-sume, eta gero lehenbiziko gauze. 5 erraterako orduan, joder, 5! Ser basko ir a la escuela y no aprender, orejas de burro tener, eta nolabait ere guri eman digute, eta hori ikusten duzu gure herrian, zenbait jendek euskaldun peto-petoak erraten dutela, ikesi dezala erdera, euskara gere, pairatu dutelako eta sufritu dutelako. Eta nik uste dut, hori, UPN-ek eta eskuinak gehien bat badakielako bertze gizarte bat, errespetua, balimeza jo, gizarten eskubidei, bertze gizarte bat antolatzen da. Eta beraiek errespeturik gabeko gizartea nahi dute. Hortan, jainkoak eta beraiek agintzen dutelako. Momentu batean menperatzen gaituzte, gerran gertatu zena, gerraren ondorioan gertatu zena. Baina azken finean, berpiztu egiten gara. Hau da, belarra bastanen bezala. Zuk, arri baten gainean ere, tranquil, han atrako da belarra. Zuk, hoi bakian usten bali maduzu, pues hemen ere berdin. Baina ez azu, hemen Urralburuk ez du deus ordain du. Urralburuk, zuk, kalkulatu egiten dugu Urralburuk 5.000 milioi kobratu zituela. Zertaz, denetan eguneko 5 kobratzen zuelako. Gaurko egunean, PSOEren inguruan eta Nafar gobernuaren inguruan agertzen ari dire Urralbururen inguruan zeudenak. Martinarekin hitz egiteko aukera izan duzu noizbait? Behin, zizuren zinegotzen nintzenean arat etorri zen eta zinegotzi guziak musu eman zioten, baina batek etxeo musurik eman.